Angeluak neurtzeko garraiagailua erabiliko dugu orain. Badakizue, hemen jarri behar da puntu hau, eta bere zuzen hori zuzenaren gainean. Orduan, hasi gaitezek kontatzen zerotik. 0, 10, 20, 30, 35, 36, 37 gradu. Ez da exacto 37 gradu, badakizue minutuak eta segunduak ere badaude, baina guk egingo dugu horrela, 37, ez da iristen erdira ere. Orduan, jarriko dugu, berdin, 37 gradu. B. Honentzako bitartean arazo bat dugu. Jartzen dugunean graduatzailea B erpinean eta marraren gainean zerotik kontatzen hasteko, ez zaigu iristen 0, 10, 20, 30, 40, 180, falta zaigu. Orduan, zer egin behar dugu? Beste angelu hau neurtu. Eta orduan, egingo duguna da, buelta osoari 360 kendu neurtu dugun zati hori. Orduan, jarriko duguna izango da. Erpinean, beste hori 0an, eta hasi gaitezke neurtzen. 0 hontatik, badakizue 0 hontatik hasi barra, ez 180tik, kasu honetan 0 eta iristen gea 140, hau da, 30, 40, hau da, 40, 41, 42. Orduan, hau da, 143 gradu. Orduan, buelta osoak zenbat du? Buelta osoak du, itzuli guztiak, 360 gradu. Kendu behar diogu, guk neurtu duguna, 143 gradu. Orduan, 7, 1 eta 2. Orduan, izango izateke, 217 graduko neurria izango du B angeluak. Beste bat arte, agur.